Gaurkoan txalakari, Kaixo, Peti naiz, Juan Luis Pérez Mitxelena, beratarra eta kantu egilea naiz. Bueno, bakarkasteko kontua izan zen pixkat, kantu batzuk idatzean nituela eta gero gitarrakin etxean musika jarri nizkion kantu horiei eta hori eta gero jendearekin ensaiatzeko eta gelditzeko arazoengatik eta pixkat erraxagoa zen bakarrik aritzea eta pixkat horregatik hasi nintzen bakarrik. Bueno, azkenean musika da, ez? Orduan musika egiten duzu eta jartzen aldiozu nahi duzun hizkuntza, nahi duzun kontua da, nire berezko hizkuntza euskara denez, horregatik euskaraz egite ditu kantuak. Baina ez dut uste arazorik izanen denik beste hizkuntzaten edo kantuak beste hizkuntza batzutara pasatzea. Onza kanta gitarra, egun sentia fueraren zain. Ilargiak birbiran, bedariak oanina bestitzen, xatorraren lana erakutziz. Bueno, beti izan dugu nahiko laguntza herriaren aldetik, udaletxearen aldetik, lokalak eta uzten digute, pixkat, beti izan da beran ere nahiko kultura musikala eta pixkat horregatik ustez gazteak ere aurrekoak ikuste dituzte, haiekin disfrutatu pixkat eta goguak hartzen dute pixkat horretan sartzeko ere, nire ustez hori zaren dela. Nire ustez inoiz baino hobeto dago, musikalki, hitz egin da. Talde hauniz daude, estilo guztietakoak, ez dakit, laguntza gehiago beharko genuke alde guztietatik, baina, printzipioz nik oso ondo ikusten dut. Talde hauniz daude eta pixkat dentik egiten da Euskal Herrian, orduan ez dugu bertze herrialdeekin edo herrialdei enbidia izan behar horretan ustez. Familian denak dira artistak, modu baten edo bertzian, baina ni adibidez musika mundun hasi nintzen ere bi arrebengatik, arrebak gitarra jotzen zuten biek eta ni hortik hasi nintzen, haien gitarra hartu eta ikasten hasi nintzen horrekin. Artistak hori, bada artista honitz, baina musika munduan ez ditxu eta bilak ustez garela bakarrak. Ez baldin bada hor atzetik bertze norbait. Urte honetan diska berria ateriako dut, urte bukaeran. Diska rockero xamarra izan da, etxeko guzta taldearekin. Gero balerdirekin ere nabil, pixkat hor ere proiektutxo bat garatzen egara. Gero Arkaitzkan Josean Goikotxarekin ere gabiltza gau beranduan proiektuarekin, 3-4 emanaldi egiteko asmoa daukagu ere aurten. Eta horretan jarraitu, gurearekin jarraitu, albaldin bada bintzen. Jode, badire kriston pila. Edo zeinekin egin nuen lan bat, kasu honetan. Ez dakit, horren bertze dire ezin zaitu dela bat erran, baina niregatik edo zeinekin eta edo zein momentutan. Nire galdera izango litzake, zure bildurik handuzena zer den? Lanagatikan, lana, kultura mailan, zeintan zure bildurik handuzena? Haunitz ditut, ez dakit zein aukeratu. Beldurrik handiena, gitarra ezin jotzeari, edo ezin jotzea izan nintzen, seguraski. Zenbat ordainduko zenuke kontzertu baten sarrera.